Bai, orain bai. Orain entzuten da? Bai. Vale. Vale, fenomeno. Eskerrik asko danoi pasentziagatik eta Andonei zuri bere bai zure trebetasunagatik. Venga, orain bai, hasiko gara. Gatikako udaleko urtarrileko ohiko osoko bilkurari hasiera emango dutzugu. Eguneko aztergaien artean lehenengoko puntua arteko akta onartzea hala badagokio. Bada zeu zer esateko honen inguruan? Holan izen da, aurrera jarraituko dugu, da bigarren puntu moduen alkatetza dekretu ateko guz. Honek urtarrileko batzordean aztertu genituen, aurreko, deialdiarekin bat bidalitako dekretuetan utzune bizoiden, da, hori gero idazkariak zuzendu egin du eta zuzendutako dokumentua bidali jatzue, eta hor ja, guzti informazio guztia jasota dago. Beraz, hirugarren puntura pasauko gara, 2021ko udal aurrekontua, inbertsio, diru laguntzen eranskina eta beste eranskinak, langileen zerrenda eta 2021ko aurrekontuaren exekuzio udal araudia. Honen inguruan, pasadan astean, eguaztenean, informazio batzorde berezi bat izan genuen, aurrekontuen inguruan eztabaidatzeko eta bertan azaldu genuen moduan, bi fasetan egingo dugu aurten aurrekontu prozesu hau. Alde batetik, pasadan astean batzordean aurkeztu zen dokumentua eta gaur pleno honetara ekartzen duguna, eta bertan, ohiko irteera eta gastuak kontenplatzen dituela, dakigunez, aurten pasadan urtetik ja egoera berezi batean gaude, COVID dela eta baita ere, udalei modu ekonomiko-finantzieroan ere modu handi batean ukitutakoa, horre, udalkurtzarekin eta likidazioekin eta bera ugari izan ditugu, eta beraz, beste udal batzuek egingo duten moduan, Gatikako proposamena bi fasetan izango litzateke aurkeztea eta onartzea. Alde batetik gaurko dokumentua, esan bezala, sarrera eta gastu horiekin, ohikoak edo arruntak bidezenak, eta gero beste alde batetik aurrerago behin likidazioa zehaztuta izan, kreditu modifikazio bitartez, inbertsioak onartuko lirateke aurrera. Hori horrela izan da, pasadan astean, diktamen bat egin genuen, diktamena orain irakurriko dut, eta bozketara jarriko dut, eta, gero, talde politiko bakoitzak, bere erantzunarekin bat, azalpen bat eman nahi badu egin bezala momentu horretan, edo bozkatu eta gero, talde politiko bakoitzak ere aukera izango du, bere bozketaren arrazoia azaltzeko. Bai? Orduan diktamena irakurtzera pasako naz. Zioen azalpena, 2021ko udal aurrekontua, inbertsio eta diru laguntzen eranskina, langileen zerrenda eta 2021 aurrekontuaren exekuzio udal araudia. Udal gobernuak 2021ko udal aurrekontuak aurkezten ditu bere onarpenerako agiri hauekaz. Bat, alkatetzak 2021ko aurrekontuari buruz prestatutako memoria. 2, gastu eta sarreren konparazio egoera 2020-2021. 3, sarreren egoera 2021. 4, gastuen egoera 2021. 5, Gatikako herri sustapenaken urteko behin-behineko kontuak. Gero, bestalde, memoria aurkezten du, egoera balantze provisionala, galdu irabazi kontu provisionala, diru fluxuen egoera horria, gastu eta sarreren egoera provisionala, izakinak, ondare garbiaren aldaketen egoera, Gatikako udalaren eta Gatikako herri sustapenak sozietatearen aurrekontu bateratua, ekonomi eta finantzasko txostena, eta hauzen diktaminatu egin zen, eta emaitza hau izan zen. Kontrako bozkak, 4, bildukoak eta beste GTIkoak, eta aldeko bozkak, 4 EAJ-renak. Taldeen artean hitz egiten saiatu gara, azken egun hauetan, ez da posible izan dokumentu honen gainean behintzat
zerbait adostasun zehatz batera heltzea, eta beraz, jarraitzen dugu diktaminatutako dokumentu berbera proposatzen. Beraz, bozketara jarriko du. Bildu? Ez. GTI? Ez. Eta EAJ? Bai. Talde azalpenen bat edo eman nahi dozue bozkaren inguruan? Bildu? Bai, gu badaukagu zerrazan honetan. Ulertzen dugu, egoera larria da eta ulertzen dugu udal gobernuak hartu duen erabakia, baina ezin dugu konpartitu. Udal guztietan ez baita emoten egoera bera. Zergaiti dinot hau, Gatikako udalak dituen aurrezkinak eta duen zorpetzeko aukera handiago dalako beste udal batzuen aukeren aldean. Baina, hori pasatzen utzita, ez dugu ikusten, bi fasetan egin behar hau. Edo behintzat, aurrekontuen onarpena gure kasuan, baiezkoa emotea, gerora lotuta joango den prozesu batekin. Gainera, ziurtasun gitxi edo eskaintzen digun prozesu batean. Zergaiti dinot, zenigarti dinogu ziurtasun gutxi, pasaden astean izan genuen lehenengo aldiz eta gerora zuekin batzartu eta gero, zein dan udal gobernuak duen inbertsio plana edo inbertsio planen aurreikuspena, ezta? Eta zenbateko partida edo aurreikusten dan, gitxi gora bera. Ja, partida horrek edo aurreikuspen horrek ja jango luke edo behintzat gastatuko luke aurrek urtetan gastatutako dirua. Beraz, ez dakit ekarpen berriek berri horiek egiteak nolabaiteko ziurtasuna edo behintzat akordiorako bidea emango lukeen. Orduan, gure erabakia da, bigarren prozesu hori ematen danean, aurreko astelehenean egindako batzarrean izan bezala, orduan ia tartegi dagoen gure proposamenak behintzat mahai gainean jartzeko eta horren gainean erabakiren bate hartzeko. Aurrekontu proiektua aurkeztu zitzaigunean, inbertsioen falta hori ikusi genuen, ezta? Gerora entera gara badagoela plan bat. Baina plan horren berri beti ahoz eman zaigu, ez daukagu idatzita. Horren gainean eztabaidan hasi behar badugu likidazioak eta finkatuta dauzenean, eskertuko genizueke denbora soiek ere jasotzea. Nik honi aurre prebio bat egin nahi diot. Eta pasaden astean egindako batzordean, dokumentazioan gabeziak zeudela, dokumentazioan akatzak zeudela komentatu nuen, horietako batzuk konpondu dira. Ez guztiak ordea. Eta horiek nik uste dut bere momentuan ere komentatu genituela, hau da, Gatikako herri sustapenak atalean, txosten horretan, ondino, memorian akatz izugarriak daude. Bai gaztelerazkoan, bai euskarazkoan. Elkarteari berari izena aldatzen diogu birritan. Euskarazkoan sustapenak baino suatapenak deitzen diogu, eta gaztelerazkoan sustapenak hori eze izan beharren, orain bapatean herri sustapenak zeta zidatzi behar du. Eta gero, hor testuan zehar dauzen hainbat akatz. Beraz, berriro ere, dokumentazio baten gainean hartu behar badugu erabaki bat, mesedez, dokumentazio izan dadila zuzena. Guk, okerra den dokumentazio baten gainean ezin dugu oniritzirik emon. Eta hor badaude ere, beste bi kontutxu ja historikoa direnak. Beste zerbitzu batzuekin, okerrezpanago, zerbitzu hori jasota egondan moduan ezin izan danean eman, hori zerbitzu hori bertan bera lotu da, ezta? Zergaiti dinot hau. Hor daukagu hemendik ataleko 3.000 euro horiek, ondino gordeta dauzkagu, hemendik gehigarri hori sinatutako baldintzatan
ari zaigu emoten. Eta gero bestetik, aurreko urtean komentatu genuen eta gure boska kontrakoa izan zen, alkateordearen liberazioari gehiagizko partida gorde zaiola uste dugu. Beraz, inbertsio plana jorratuko denean, gure proposamenak mahai gainean egongo dira, eta ez ditugu bi prozesu hauek lotu nahi ez badauzkagu gitxineko ziurtasuna. Beraz, hori dela eta gure ezetza. Eskerrik asko, GTI. Bai, ez, guk ez dugu komentariorik egin. Eskerrik asko. Gauza pare bat erantzuteko gure ateak zabalik daude, bai orain arte egon dira eta zabalik egoten jarraituko dira, Alberto komentatutako inbertsio plan horiei begira. Inbertsio plan hori guztiengatik ezaguna da. Guk gobernu plana aurkeztuta daukagu eta gobernu plan horretan udal gobernu honek behintzat 4 urteetan zehar aurrera eraman nahi dituen inbertsio horiek jasotzen ditu. Hori alde batetik eta gero beste alde batetik sustaturiko parte hartze prozesua ere badaukagu, naiz eta xumea izan, gatika batentzako horrelako erantzun bat izatea egia esan arrakastatsua dela, uste dugu. Eta bertan jasotariko idazki guztietan gainera ikusten dugu kontraesan gitxi dauzela. Herritarren gehiengo handi batek, auzo ezberdinetakoak izan da ere, behar izan basiko minimo berdinak dituztela. Eta guk egiten duguna da, soilik horiei erreparatu eta erantzuna ematen saiatu. Horrek ez du esan nahi, horrek beraiek izango direzela guk aurkeztu eta aurrera egitarituko ditugula. Albertok esan bezala, bestelako behar izan daude, eta guzti horiek jasotzeko eta forma emoteko aukera balego gu prest gaude. Jakinik, zeintzuk direzen gure neurriak, ez? Kasu honetan, finantzarioak. Naiz eta Gatikako udalak sortetxe neurri edo nivel handi hori edo kapazitate handiago bat izan gaur egunean eta remanente garrantzitsu bat izan arren, horrek segurtasuna ematen gaitu aurrerantzean ere edo zenolako pandemiaren atzerakada bat edo bestelako urgentziazko behar izan bat sortzen bada, lasaitasun horrek emoten dozku, ez da, Gatikako udalak erantzuna eman alko dauela. Horregaitik uste dugu, sorpetze maila baju batean mantentzea komenigarria dela momentu honetan beste erantzun, bestelako behar izan batzoi erantzun emateko kapazitatea dugulako, ez bagenuka horretara jo beharko genuke, hori holanda. Dana dela, aurrerago begiratuko dugun inbertsio plan horri begira, adosteko prest. Eta gero beste komentario, akats ortografikoa direla eta ez direla, bai, badakigu dauzela eta guk ere larritzat hartzen ditugu, baina uste dut baita ere horiek zuzendu daitezkeela, zuzentzen joango gara, baina garrantzitsuena kasu honetan dokumentu horrek jasotariko edukia da. Eta edukietara joan da, edukik ez daukate akatsik. Ez juridikorik, ez danadalakoak dauzen edukiak ortografikoak dira, horiek ere bai larriak dira, baina lan egiten joan alizateko edukiaren aldetik begiratu beharko genuke eta horrekin hori da garrantzitsua. Edukia ona izatea, edo egokia izatea, edo akats bakoa izatea. Hala ere, horrek ez du esan nahi, akats ortografikoak aurkitu ditugunean horiek ez direzela zuzendu behar, hori ere garrantzitsua, forma mantentza ere garrantzitsua da, baina printzipioz horien gainean lan egiteko egokia da, edukia eta hori garrantzitsua da, akatsik ez daukagun. Eta beste gaien inguruan askotan hitz egin dugu, ez daukago zer gehiago esateko. Bai, Alberto?
Bai, lehen udal programa, udal gobernuaren programa edo aipatu duzu, 4 urtera begirako hori, bai, okerrezpanago, horri inbertzioan jasota dauz, baina legegintzaldirako, bai, ez daukate denboralizaziorik, orduan gu dokumentu horretatik ezin dugu inferitu aurten zer daukazu zuek buruan egiteo, ze izan daiteke aurten edo datorren urtean. Beraz, hortik inferitu behar badugu, nahiago dugu paperean, ze gainera badakizu gero plan horiek eramaten direla urteroko ekintzetara, ezta? Hori da, eskatu nahi duguna, besterik ez. Eta gero bestetik, bai, egia da, ateak zabalik eduki ditugula, baina ateak zabalik egotetik, gero, proposamenak onartzera, batez be, medioak, baliabideak, espadauz, esan edut, egin aldugula un brindis al aire, bai, egin aldugu. Eta esan aldugu, ze ondo, elkartzen gara, baina gauzak aldatzeko aukerarik ez badago, elkartzea ondo dago, baina helburu batekin. Hori ze besterik ez. Nik uste argi geratu dela, baina berri errepikatzen dut, helburu hori ere konpartitzen dugula. Beraz, ateak zabalik eta adosteko gogoarekin, eta gero bakarrik nabardura bat, gobernu plan horretan datak ere esarrita daude, epeak esarrita daude. Eta horretara saiatzen gara mugatzen. Egia da, gero, salbuespenezko egoerak gertatu daitezkela, bizi izan duguna, bezala, eta gauzak atzeratu daitezkela edo ez, edo bestelako tramite administratibo batzuek atzeratu dezaketales, baina gidalerro bezala bai daukagu hori. Hori, gehi, udal honek aprobatuta daukan efizientzia energetikoko plana, udal honek aprobatuta daukan irisgarritasun plana, udal honek aprobatuta dituen plan guzti horiek dira gure gidalerroak, eta plan guzti horiek danon esku daude, eta publikoak dira, eta hori da, udal gobernu honen gidalerroa gehien bat inbertsioei begira. Gero, esan dakoa, guk momentu honetan proposatutarikoak eta zuek proposatutarikoak edo proposatu aldituzuenak baizeteik, guztiak beharrezkoak dira herriarentzako, guztiak izango dira onak. Bakarrik lehentasunak esarri behar ditugu eta ez bakarrik arlo ekonomikoari begira, baizik eta gure kapasitateari begira. Udal honek ez dauzka urtean neurri handiko 10 inbertsio aurrera eramateko kapasitaterik. Ez dauka. Azkenean urtea pasa egiten da. Faktore askok eragiten dutelako. Bestelako erakunde batzuen baimenak, oporraldiak, gaixotasunak, errekursoak, hainbat arazo egoten dira. Más o menos, gidalerroa jarraitzen saiatzen. Berriro ere eskatu zaigu dokumentu horri begiratzeko, jakiteko gutxi gora bera udalak zenolako inbertzioa dauzkan buruan, baina zu dinozun egutegi hori, zu dinozun denboralizazio hori ez bada betetzen, guri ezinezkoa zaigu jakitea aurtengo inbertzioak edo zer daukazue zuek buruan. Naiz eta plan hoiei begiratu. Gero epeak ez badira betetzen. Besterik ez, orduan guk asmatzen ez gara ibiliko. Alberto, aurten ez, urtero pasatzen den gauza bata. Urtero gaude berdin. Hau, historikoki horrela izan da. Voluntadea da. Eta gero txostenen gainean, txostenen gainean, ez da, hilabete egon da hauei begiratxo bat emoteko, bigarren ez eskatu danean, beste begiratxo bat emoteko, aitortzen bada egon eta egongo direla akatzak, gu jarraituko dugu esaten akatzoiek daudela, eta nolabaiteko baliabideak edo bitartekoa jarri behar direla, alik eta gitxien izateko. Besterik ez. Itzulpen kontua baldin bada, hauen mari eskatu alzaio itzulpena egiteko, adibidez. Teknikari bakar batek egin behar badu lan guztia eta lan gehiagi baldin bada berarentzat, jardi zaiogun bere ondoan beste bat laguntzen, ez dakit, holako neurriak hartu alditugu, ez da, baina kontua da, guk txostenak jasotzen ditugula eta bigarrenez eta hirugarrenez esatea akatza hor dagoela, bere horretan lehenengoz aurketu zitzaigun moduan, egoera apurtu bat etzigarria da, zan nahi dut. Guri eskatzen zaigu, hirugarrenez bidaltzen zaigun dokumentu hori berraztertzea eta begiratzea eta ikusten dugu lehenengoan jasotako akatz bera dauzela. Eta
hori, ez gara zuzentzaile profesionalak, ez gara politikari profesionalak bez, Esan nahi du, gure denborak ere etekila, hemen behar du. Leixuri mesedez, bai, adibidez, bai. Denbora guri ez. Niri idazkari moduan eta ibeseri baita ere gauza hauek egiteko. Danontzako denbora, Gero beste gauza bat, zuk itzulpengintza aipatu duzu, adibidez, 53. Hori aldean, erdera hutsean dago, baina dokumentu hori ez da eibesena. Eibesek ez du dokumentu hori egin. Eibesek trasladatu egiten du sistema batetik datorren dokumentu bat. Eta dokumentu hori erdera hutsean badago, eibesek erdera hutsean egiten badago, adibidez. Nakita, Dinot, ze hauze, ez da eibesek nahi duelako elebidunez egin, edo euskera hutsean, edo erdera hutsean. Beste sistema batetik, udeak eta egiten duen sistematik, dator dokumentu hau eta erdera hutsean dago. Dana dela, barne dokumentuen eta inguruan, barne lanketa bat egiten ari gara zuzen ere, UEMarekin bat, eta guztionen gainean lan egiten ari gara, alik eta hoberen egiten dugu. Bai? Bueno, honekin laugarren puntura pasatuko gainateke, eskaerak eta galderak, badauzeu zer komentateko? Bai, Alberto? Badaukagu galderatxo bat, COVID-aren egoera, marra gorria, hau da, asteleheneko datuekin marra gorria ondino pasabarik genukan, baina nik uste dut, gauzela horren berririk edo daukazuen. Eta gero, bigarren bat, ia erabakirik hartu dan, edo ia lanketarik edo egindan osoko bilkura publikoa izan dadin, ez streamingen bitartez, ia nola baiteko partaidetza sistema edo aztertu dan, osoko bilkura honi, ematen dau, denbora luzean aritu beharko garela ondino onlineen. Bai, nik erantzungo dut azken galdera oneri, bai, gure asmoa, bai izan, abenduan jaurri ikusten genuen, astea modu presentzialan egiten bilkurak gaztetxokoan. Gaztetxokoan egitea zan, eta, bueno, beti orain egiten dugun moduan, jenteari etorri nahi badun, aldez aurretik, apuntatzeko esanez, eta gero, sosketa txiki bat egin barko zen jente gehiago egonez ezkero, 15 pertsonako aforoa dauka, aukera emonaz baitaren nahi dugunok presentzial egiteko eta ez dutenak nahi internet bitartez egiteko, eredu misto hori aurrera eramateko, baina, egia da, gauzen momentu honetan, ez bakarrik Euskadi, Bizkaia baita ere, eremu gorrian dagoela ikusi dit, eta bentze bertan, hirugarren olatu honen gailurrean gaudela ematen duela, erabaki dugu pizkatxo bat itxarotea berriro ere egoera lasaiago batera itzuli arte, eta posible izan bezain pronto gure asmoa izango litzateke, eredu misto batera joatea, eta gaztetxokotik udal bilkurak egitea posible egitea, eta publikoa egon beti ere, ez neurriak errespetatuz, eta aforoak errespetatuz. Eta gero COVID-aren inguruaren, apurtxu bat grafikako egoera zein dan, honintzek kontako dutzu, bera baitago kontingentzia planaren ardura. Bai, lehizurik esan dagoena gehitu, plenoak direzela eta egin zela buzoneo bat, eta momentu honetan nahi duten herritarrek denora aldauriola sartu. Eta berez gaur da lehenengo plenoa herritarrek parte dutela hartu, bideokonferentzia bitartez, eta harrera ona izan du, egon dira pertsona bik sartu nahi izan dutela, plenoa amaitu ondoren. Beraz, aukera badago, momentu honetan osasun egoera, pandemiaren egoera dalata, ez da nahi izango genukena, baina, aukera emaketa. Eta gero, COVID-19-aren inguruan, komenteu egon ginela batzartuta medikuarekin, eta, katika, momentuz, gaurko datuak ez datu zet, baina, momentuz oasis batean gaude, gu ez gauz ondino semaforo gorri horretan,
baina, bueno, bai oso kezkatutaz, bai Jatabe, bai Laukitz, bai Mundi eta gure inguruko herri guztiek dauz semaforo gorri horregaz, eta, bueno, naiz eta hori herri bakoitzak baduen bere hori itxiera perimetrala edo, bai ikusten dugu gure herrian momentu hostelaritza eta zabalik dagoela, bai ikusten dugu influentzia badauela alboko herrietako pertsonena, kasu batzuetan, orduan horrek bere bai aputxu bet kezkatzen gaitu, ez? Ze, bueno, horrek bere bai okian dau gure herrian, bere incidentzia, ez? Baina, bueno, momentuz orgoaz, aber alik eta gehien aguantaten dugun egoera honetan, baina, bueno, benetan bere gure alboko eta inguruko egoera dauena izenta, zaila izango da. Aurreskolan bai oki izan dugu hezitzaile baten COVID positiboa, protokoloa martxan jarri izan, eta, bueno, egin daurie konfinamendua eta gaur hasi etorri dira berriro bueltan. Eta, bueno, hori da gutxi gora berako egoera, aste honetan gertatu dena herrian. Esto leixuri parkatu, nire akatsa izan da, dide baten erantzun diot Albertori, baina ahaztu zaiz zerbait esatea. Gaixo, hirugarren puntuan esatearekin, aldeko Euskal Alderdi Jeltzalearen aldeko 5 botoekin onartzen dela aurrekontua, eta bidaliko dugula Bizkaiko Foru Aldundiko aldizkari ofizialera 15 lan egunez jendaurrean egon dadin. Erreklamazio horik ez badago, onartutzat emango da, behin-behinekoz onartuta eman dara, bale? Hori da. Atan jasko da hori. Bale, idazkari, eskerrik asko. Bai, Mikel? Bueno, gure partetik komentario bat bakarrik, Xabi, eske uste hote lotu ginela edo, guko lan ulertu genuen, hori tabernarien terrazako ordenantza hori atzeratuko zela, ez dakit zer pandemia dela eta ez dela. Holan zan hori egitzi gora bera. Bueno, eske orain eskakizuna batzu edo egin dotze ez tabernarieri, ez dakit, planoak edo ez dakit zela gauzak egiteko. Edo lotuta dago, edo martxan dago. Hori ez dugu lertzen ondo. Bai, Mikel, gauza ezberdinak dira. Alde batetik guk terrazen ordenantza aproba genuen, eta horren arabera, Gatikako tabernariek terrazak izanen badituzte, beraien terraza lizentziak eskatu behar dituzte, eta horiek legez egin. Eta gero bestalde batetik guk onartu genuen ez kobratzea. Hori da, guk ez diegu kobratuko, baina terraza bat badaukate, eta guk ordenantza bat badaukagu, terraza hori lizentziarekin eduki beharko dute eta ordenantzaren arabera izan beharko da. Orduan, guk hau azaldu genien ja beraiei urrian. Eta beraien epeetan, beraiek lizentzia eskaera egin zuten, baina eskatu dutenen 3 tabernariek ez dute eskaria egin ordenantzak esaten duen moduan. Orduan, udalak idatziz erantzun egin di horri, 3 tabernariak udalan egon dira gure teknikariekin hitz egiten, eta gure teknikariak ja azaldu die zer da egin behar dutena eta zer da aurkeztu behar dutena. Alde batetik gauza da, beraien terraza legez izatea, zenaiz eta guk ez kobratu, legez izan behar dute terraza, edo zen pertsona, edo etorri daiteke, salaketa bat jarri, eta hor, bai gu eta bai tabernariak babestuta egon behar gara. Eta horretarako, terraza lizentzia hori indarrean dagoen ordenantzaren arabera, baimenduta egon behar da, eta legearekin bat baimenduta egon behar da. Guzti hori legeztuta egon da, esaie kobratuko urte osoan zehar inolako zergarik horregaitik, baina lizentzia bai izan behar dute eta gure araudiak dien moduan izan behar dute terraza. Gauza bi horiek dira, hitz egin dugu danak. Eskerrik asko. Holan izan da, eta honentzek berak azaldu dau, gaurko bilkuran publikoak parte hartzeko aukera zegoela, 2 pertsona apuntatuta genituen, baina azkenengoko momentuan parterik hartuko ez dutela. Esan digute, beraz, galdera edo eskaera gehiagorik ez badago, bertan bera ikiten dugu gaurko plenoa. Gaur, Bizkaia Irratiak, Gatikako bere saioa.
Beraz, irratia entzuteko aukera badaukazue, gure herriko elkarte eta auzotar ezberdinek parte hartuko dute gaurko saioa. Eskerrik asko dena. Bai. Agur.